57 urte dira Espainiako konstituzioa onartu zenetik. Euskal Herriak gaur ez du ezer ospatuko. Orduan bezala, gazteok ez dugu Espainiako konstituzioa onartu. Gaurkoa borrokaduna da. Izan ere, konstituzioak 1978ko erregimen antidemokratikoa ezarri zuen. Herri honek konstituzioak suposatzen zuen iruzurra ulertu zuen eta gai izan zen diktadura faxistaren zurritze operazioa antzemateko eta horri planto egiteko. Atado y bien atado, dio diktadorearen esaldi famatuak. Konstituzioaren sintesi ezin hobea, alegia. Diktadurak Euskal Herrian errepresioa, ukazioa eta zapalkuntza etikotu eta normalizatu zituen. Hori ez zen kasualitatez gertatzen. Frankismoak ondo baitekien kultura, hizkuntza eta borondate politiko propioa duen nazio bat existitzen dela. Eta bere esku izan zituen tresna guztiak erabili zituen horiek ezabatzeko. Konstituzioa eta egungo Espainiar estatuaren iturdura osoa premisa antidemokratiko batean egituratua izan da. Horregatik, Espainiar estatuaren oinarriak kolokan jartzen dituzten aldaketa demokratizatzaileak mahai gainean jartzerakoan horren aurka izaten den erreakzioa izugarrizkoa da. Espainiar estatua demokratiza ezinak da eta estaturik gabeko nazioentzat eskaintza bakarra du, sumisioa eta zapalkuntza. Horren aurrean Euskal Herriak ez du atzera pausorik eman. Euskal Herriak kontzientzia politiko eta sozial propioa duen herria da. Herri honetako mugimendu sozialen hamarkadetan zehar zimendututako baldintzei esker eraldaketarako espazioa da Euskal Herria. Horretarako, erabaki propioak hartuko gaitasuna eskuratzea ezinbestekoa dugu. Espazio guztietan arakatzea dagokigu, hau da, burujabetzatuetan eremu guztietan irabaki behar dugu. Horregatik, nazio auzia erdigunean kokatu eta nazio gatazka ikustaraztea dagokigu. Izan ere, nazio gatazka, 78ko erregimena eta haren elite ekonomiko eta politikoek ezartzen duten antolaketa sozial eta ekonomikoa inpugnatzeko gaitasun handiena duen ardatza baita. Abagune historikoa baliatu eta geroz eta gehiago izan behar gara independentziaren alde bultzen egiten dugun gazteok. Une honetan Euskal Herriko gazteok bi aukera besterik ez gairitu. Independentziaren alde lerratu eta gazteon bizitza duinak bermatuko dituen estatua eraikitzea. Beraz, baliatu dezagun unea eta egin dezaiogun gazteon bizitza duinak bermatuko dituen Euskal Herri aske eraikitzeari. Horregatik, buruzaldeako gazte independentizok itzordu garrantzitsua dugu abenduaren 13an Usurruti. Gazteok independentzia. Gora Euskal Herria askatuta!